entzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Juan Luis Napal dugu gurekin. Kaixo, Juan Luis. Kaixo, egunon. Oso ongi. Mila esker gonbidatzeagatik. Plazerra gurea da, eta gainera gaur kontan proiektu berri bat aurkeztera zatoz, ezta? Bai, egin dugun, bukatzen ari gara, oraindik ez dago bukatua, dakizue lan hau nolakoa den, beti azken momentuan bukatu garrira gauza pila bat. Lakaie dokumentala dugu, gaurkoan, eta, Jose Lakaieren bizitzaren inguruan pixka bat, ez? Eta aurkezpena edo hasierako estreinaldi hori agoitzen egingo duzue abenduak 19, ezta? Hori da, abenduak 19, arratsaldeko 6-etatik aurrera, eta, horri ingo dugu pixka bat Jose Lakaieri omenaldi txiki bat eginen diogu, gero dokumentala botako dugu, eta ondoren leizeak taldeak joko du, ordu erdiz edo, gutxi gora bera. Eta, oso pozik eta gogoekin, estreinaldia egiteko, bai? Egoera hontan gainera, halako ekitaldiak eta gustora hartzen dira, ezta? Bai, pena aforoaren asuntoa, ez? Baina, egun hauetan igo da, 140, gauzak hobetzen doazen ere, eta ze pena bat da, holako sala politak eta hundiak utxik ikustea, ez? Baina ez, jendea joaten ez delako, baizik eta ezin delako sartu jende gehiago, ez? Napal, aukera dugunez gaur kontan zurekin mintzatzeko, pixkat zure lana ere ezagutu nahi dugu, konta iguzu, nola sartu zinen zuzendaritza lan hauetan? Ni publizitate mundutik nator, eta Virginia antzezle mundutik, ez? Antzerkian egin du beti lan, nik publizitatean, telebistarako spotak eta ginak nituen, eta, saltoa eman genuen, Unidos Desnudos kabibiluziak dokumentalarekin, indarkeria matxistaren inguruan, eta gustatu zaigu pila bat lan hau, eta uste dut hortik bidiratzen ari garela gure lana momentu honetan, ez? Hau ere elkarrekin egin duzen proiektua izan da? Bai, hori da. Bai, biek egiten ditugu denak, guk bakarrik egiten dugu dena, dena, lan guztia, eta hori oso lan gogorra, badakizu ez zuek zer den audiovisualen lana, ez? Baina oso polita, ez dakit, oso polita, bai. Publizitatetik film bat zuzentzera salto ikaragarria handia dago. Bai. Eta nola izan zen hasiera edo zer izan zen sentitu zenutena hasierako momentu horietan? Kabibiluziak dokumentalarekin, ez genekien oso ongi nola hartu dokumental bat. Egia esan, ez genekien oso ongi nola egin, baina, abiatu genuen lan hori, eta oso pozik gelditu ginen emaitzarekin, orain. Atzera begiratzen dugu, 4 urte ditu dokumental honek, eta, akats asko ikusten ditugu, hobetzeko gauza asko, baina da ere pozik gaude ze gure lehenengo lana izan zen, ez? Oso, ez dakit, polita. Eta gaina gaia, ez? Indarkeria matxistaren inguruan egin nahi genuelako. Hasiera batean isiltzen genuen hau, ez zen sorpresa bat, indarkeria matxistaren inguruan zen. Testigantza Virginiarena da, baina estalia agertzen da, itzal bat agertzen da, ez? Gero, Virginiak jasan izan zuelako bere bikote hori batekin indarkeria matxista, eta holako zerbait egin nahi zuelako, ez? Eta horrek lagundu zion berari ere hortik ateratzen, hori superatzen, eta oso pozik, esan, bentsat hori lortu genuen, ez? Orain nire bikotea da, Virginia, eta lortu du, lan horren bitartez ere lortu du pixka bat, nazka horretatik pixka bat ateratzea, ez? Orduan oso pozik horrekin. Erraten da, ez? Kultura badela bihotzak sendatzeko edo metodo edo halako sendagai moduko bat, eta zuek bizitu duzue zuen larrutan, baina imaginatzen dut prozesu ere oso gogorra izango zela, ez? Grabatzearena, pentsatzearena, ze estena, nola... Bai, gainera egiten genituen, fikzio asko sartu genuen dokumental horretan, eta Virginiak egiten du maltratatuaren papera, eta nik maltratatzailearen papera egiten dut. Eta jendea ateratzen zenean, eta denean proiekzioetatik, gaizki begiratzen dit, insultatzen dit, eta dena. Ongi egin omen nuen paper hori. Baina nazkagarria da ikustea, ez? Olako gaina egin genituen esena nahiko violentoak, eta
gogorra izan zen egitea, baina polita ere, ez dakit, guk ere inkluso farrak bota genituen egitean, baina bai, gogorra. Azkenean, errealitate baten kutsuak dituen eszenak ari zarete interpretatzen, eta okerrena dena, errealitatean daudenak, ez? Hau da, egunerokoan hainbat emakume bizitzen dituztena. Hori da. Eta, bueno, guk gure granitoarena edo, ez dakit nola esaten den, jarri nahi genuen, hori da, lakra honekin bukatzeko, ez? Eta uste dugu, funtzionatu duela, modu batean, 4 urte dituen dokumentala da, esan bezala, eta, gaurko eguna, ostiralez, gaur botatzen dugu, Lizarrako kulturetxean, ez? Orduan, oraindik interesa duen dokumental bat da, eta, oso pozik, baina, hori, esaten dizuena, bukatzera behiratzen dugu, eta ikasi dugu pila bat dokumentalak egiten ere, eta, akatsak ikusten dizkiogu, gauza pila bat aldatuko genituzke, baina ez ditugu aldatuko, ze hori da gure lehenengo lana, eta oso pozik gaude berarekin. Eta azkenean horrek ere eraman zaituzte bertzeko proiektu batzuetara, ez da? Hori da, gero abiatu genuen, Virginia esan bezala, antzerki lanetan eta ibiltzen da, klaun lanetan, eta erabaki genuen ere, egin behar genuela, berak erabaki zuen, dokumental bat egin genuela, behar genuela, emakume pailazoen inguruan. Egin genuen, Kataluniako pailazoak, Euskal Herrikoak, ez dakit, osotara uste dut 12-16 pailasa zirela. Oso polita gelditu zen, baina ez du rekorridorik izan. Egia esan, pena bat, baina ikasteko ere asko balio izan digu dokumental horrek. Nola izena du dokumentalak, baten Valentina Ausartatxo klaun. Bai. Eta, oso pozik, baina ez du, egia esan ez du rekorrido ondirik izan. Berdin zaigu ere, baina hori beti gaina jorratzen dugu, saiatzen gara, ez da Jose Lakaieren kasua hori da, baina emakumearen papera ukitu nahi dugu beti. Horregatik ere Josefina Lambertoren papera ukitu dugu Florezikan, eta baina, Jose hortik ateratzen da pixka bat, baina bai segitu nahi dugula, eta, proiektu berri asko ditugu buruan, beti emakumearen inguruan, eta... Suposatzen dut, proiektu bat sortzen ari zaretenean, sekula ez dakizue ze proiektzio edukiko duen, nora iritsiko den, baina beti egongo dela ilusio hori eta mezu bat transmititzeko nahia ere bai, ez da? Bai, noski, dokumental baten papera hori da, ez? Mezu bat iritsi araztea jendeari, ikusleari. Egin genuen bat ere insurgentzia dokumentala, errepresioaren inguruan, estatu mailako errepresioaren inguruan, Euskal Herrian oso dituta gaude. Hau jasaten, baina erakutsi nahi genuen Euskal Herritik kanpo ere errepresioa, Euskal Herritik eta Kataluniatik kanpo, errepresioa ere sufritzen dela, ez? Eta asko ukitu, egia da gizonak eta emakumeak daudela horretan, baina emakumearen papera ere jarri nahi genuen, ez? Nolabait. Eta hortik sortzen da Josefinaren dokumentala adibidez. Hor badugu Koño Insumisoko Sevillako neskak ditugu, dokumental horretan. Oso pozik lanarekin. Rekorrido handia izan du ere, insurgentziak, egia esan, beste moduko rekorrido bat, gaztetxeetan mugitu da, Euskal Herriko gaztetxe pila batean, interesa erakutsi dute. Gelditzen ari da pixka bat, egoera honekin ere gaztetxeak itxiak daude, baina, bai, egia da interesa segitzen duela egoten, ez? Erran daiteke, batez ere emakumetan zentralizatua edo foko hor jarrita, baina zapalduena dela zuen dokumentala, ez? Bai, hori oso argi dugu, dokumental soziala egin nahi dugu, beti gainera guk ideologia bat dugu, eta uste dut horrekin aurrera jarraitu nahi dugula, erakutsi nahi dugula hemen gertatu dena, gertatzen dena, eta bai, hori oso argi dugu. Emakumea eta gai sozialak, hori, bai. Gaur egun oso modan daude seriak eta plataforma handietan ikusteko edo konsumitzeko ohitura daukagu, horren kontra borrokatzea komplikatu izango da, ez da? Oso, ez du, bilan ezberdin dira, ez? Egia da baditugula proiektuak ere fikzioa egiteko, proiektuetan gaudela sartuak, hori, askoz motelago doan zerbait dela, baina holako plataformekin borrokatzea ezinezkoa da. Holako herri txiki batean ezinezkoa da.
Baina oso pozik gaude, ze kulturetxe pila batetik gurekin jartzen dira kontaktuan, berdintasun arloetatik jartzen dira kontaktuan, proiektatzeko, kulturetxeetan, eta hori da gure papera, azken finean. Osea, herri txikietan, edo hirietan, baina gure lan aurkeztea, ez hainbeste olako plataformetan, igual inkluso ez zaigu ez da interesatzen, ez? Nahiago dugu, igual, herritarrei iritsi beste modu batera. Eta uste dut lortzen ari garela, poliki-poliki. Zuei esker ere, ditzen diguzuelako, olako elkarrizketak egiteko, eta honek ere laguntzen du, mezua zabaltzen, ez? Dokumental bakoitzaren atzean lanean jende asko egonen da, imaginatzen du... Ez pentsa, osea, guk egiten dugu, ia dena guk egiten dugu. Egia da, bai, beti jartzen duzula jendea laguntzen eta, baina lan gehiena, Virginiak eta nik egiten dugu grabatzetik, gidoia egitetik, montaketanik egiten dut, osea, azkenean gu biak gara, gehien bat lana egiten dugunak, beti kontatu behar da baten batekin, baina guk egiten dugu dena. Orduan, zuzendari, kamera, denetatik tokatzen zaizu, ez da? Dena tokatzen zaigu, bai, hasierako lanatik, bukaerako oraino, bai, eta salmentak, eta aurkezpenak, eta dena guk egiten dugu. Hori ere interesgarria izango da, ez da? Askotan, zuzendariak bakarrik bere lana ikusten du, ez dela gutxi, baina bertze paper batzuetan ere ibiltzea, horrek ere zabalduko du ikuspuntua, ez da? Bai, adibidez, salmentaen puntua, ez? Zuk ez dakizu ze lana den egiten duzun arte lan hori, ez? Jendeari iristeko, lortu behar duzu, berdintasun arlo batek, edo kulturetxe batek, edo kontratatzea dokumental hau. Eta hori sekulako lana da, konbentzitzea teknikari bat edo zinegotzi bat bere kulturetxera eramateko, ez? Orduan, balore gehiago ere ematen diozu, 60 pertsona joaten direla dokumental bat ikustera, zure lana zuk lortu duzun zer dela, ez? Ez du beste 3 batek lortu, zuk lortu duzu, herri horretan egotea, kulturetxe horretan egotea, eta jende hori ikustera joatea, ez? Orduan, oso aberasgarria ere, Hor publizitate ikasketak ongi etorriko zaizkizu, ez da? Bai, hori egia da, ez? Azken finean, beti horribil izan naiz publizitatean, eta badakizu gutxi gora bera, badira puntu batzuk, nola saldu, eta bai, horrek laguntzen du. Imaginatzen dut lanketa hontan hasi zinetenean, saiatuko zinetela bertze dokumental batzuk ikusten, bai, noski, asko. Kontraste hori lortzen saiatuko zinetela edo kontrastatzen, eta badago zuzendariren bat bereziki maite duzuna edo bereziki inspirazio gisa... Hemen Nafarroan ez dut izenik esango, baina hemen Nafarroan jende pila bat dabil dokumentalak egiten, eta kriston lanak egiten dira, baina lan internazionalak, eta, Raúl de la Fuente daukagu adibidez, ez? Osea, Goiak eraman ditu, oso jende ona dago Nafarroan, eta bai, eredu bezala hartzen dituzu, noski. Baina nahiago dugu askotan gauza gehiegirik ez ikusi, ez izateko... Bai, azkenean joera, ez? Bai, nahiago dugu... Argazkilari baten dokumentalari gara egiten orain, eta ez dugu ikusi nahi izan dokumentalik, argazkilari baten dokumental bat ez dugu ikusi nahi izan, ze eskutsatzeko, ez? Nahi dugu gurea egin, eta uste dut horrek ere laguntzen duela, ez ikustea, igual aurrerago ikusiko ditugu, baina orain ez da kasua, ez? Nahiago dugu gure lanarekin segitu, eta hola ez duzu kontaminaziorik beste lan batzuekin, ez? Halako proiektu bat abiarazten duzunean, oso argi edukitzen duzue bukaerako produktua zein izango den, edo askotan... Askotan bai eta askotan ez? Kasu honetan Jose Lakairenarekin bai, oso argi dugu zein dena hasiera eta zein den bukaera, ez? Baina Josefina Lambertorena, kasualitate hutsa izan zen. Alderantzizko lan egin behar izan genuen, zuk dokumental bat egiten duzunan gidoi bat prestatzen duzu, ideia bat, nondik nora jo nahi duzun, eta Josefinarekin erabat alderantziz izan zen. Insurgentziarentzat elkarrizketa bat egin nahi genion, 5-6 minutukoa, eta ordu eta erdiko elkarrizketa eman zigun. Orduan, momentu horretan erabaki genuen elkarrizketa horrekin zerbait egin behar genuela.
Orduan alderatziz izan da, ez? Badugu elkarrizketa, orain nola bihurtzen dugu hau dokumental batean. Orduan, bueno, batzutan bateak eramaten zu bestera eta alderantziz, ez? Uste dut ez dela lan itxi bat askotan, bueno, jendeak askok igual nahiago du, ez? Oso eskema perfecto bat egin, dokumental bat egiteko guk ez. Guk igual uzten gara pixka bat ere eramaten momentuan, ez? Ez dakit, bai. Lakaiaren kasuan, orain aurkeztuko duzun dokumentala, nondik sortu zen ideia edo nola izan zen prozesua? Aspaldiko laguna dugu, Jose, eta, bueno, bera Lakaie tabernako jabea izandakoa da. Ni gazte-gaztetan taberna horretara joaten nintzen, orain Aitzina taberna dena, Jarauta kalean. Eta beti danik ezagutu dut, bere alabarekin ikastolara joaten nintzen ere, orduan, bueno, ez dakit, txikitatik ezagutu dudan gizon bat da, oso irekia da, gauzak kontatzea gustatzen zaio, uste dut gainera momentu honetan, ez, memoria historikoarekin, eta ari gara hitz egiten gauzak hitz egin behar direla, kontatu behar direla, ez azteko, eta, bueno, pertsona bat da, beti gauzak kontatzea gustatzen zaion. Eta orduan erabaki genuen, ez? Bueno, gainera atera ditu bi liburu, ez? Atera du bere liburu bat, Lakaie, Memorias de Lakaie ditzen dena, eta orain Intsumisioaren inguruko beste liburu bat, txalapartarekin, ez? Eta, bueno, saldu du liburu pila bat, eta esan genuen, bueno, guazen dokumental bat berari egitera. Eta oso argi genuen, bera gainera prest egon da beti, oso irekia da horretarako. Eta bai, bera grabaketa guztiak ditugu, orain montaketan gabiltza. Kontatzen ditu gauza pila bat, gaina bomba bat jarri zioten tabernan, anekdota kontatzen ditu, eta gaina bere kontatzeko modua, naiz eta holako gauza bat kontatu ez, bomba bat jartzen diotela tabernan, eta taberna erabat txikituta gelditzen den, umorearekin kontatzen ditu, eta polita da horregatik ere, ez? Nola kontatzen dituen gauzak berak. Trailerra ikusi dugu, dagoeneko YouTubeen dago, eta imaginatzen dut bertze plataforma batzuetan ere egongo dela. Eta ikusten da, ez, agian Joserena dela hainbertze euskaldunen isla, ez? Garai hartan antzeko egoerak bizitu zituzten gazte eta helduen isla dela, ez da? Hori da, gainera Jose, ezagutzen ditu bere adineko jendea, generazio guztiak, inkluso gazte-gazteak ezagutzen ditu, ez? Orduan, bai, isla bat da, ez? Gertatu denaren gainera isla bat, ez? Eta oso gauza politak kontatzen ditu, oso gauza politak, eta gainera... Bai. Hasten da bere bizitzatik, bera Etxauriko herrian jaio zen, 14 edo 15 urteak arte ez dut gogoratzen horregon zen, gero Iruñara etorri zen. Orduan, bere bizitzatik errepaso bat egiten dugu. Eta kontatzen ditu gauzak, inkluso haurtzaroko gauzak, eta farra egiten duzu, ez? Eta gauza gogorrekin ere farra egiten duzu. Gero egineko denborak, bomba... Argazkilari ibili zen. Hori da, urte asko argazkilari egon zen, gara hasi zen arte, uste dut, Euskadi Informazionen ere ibili zen, baina ja garan, hortik uste dut pasa zela Berriara, eta hori beti argazkilaritzan ere ibili da, taberna utzi zuenetik, beti txuribeltzean egin du argazkia, gainera, hori esan behar da, orduan horregatik dokumentala txuribeltzean. Erabaki dugu, gainera zaila da, txuribeltzean lan egitea. Komplikatua da. Ezberdina da, oso. Eta bai, egin nahi izan dugu txuribeltzean, bere lana beti txuribeltzean izan delako, ez? Eta bai, pozik gaude, emaitzarekin. Arraroa, ez gaude oso ituak txuribeltzean gauzak ikusten, gauza berriak ez behintzat, eta baina oso polita. Trailerrean ikusi dugunaren arabera, hori irudiak txuribeltzean, eta errango genuk ere bai musikak eramaten zaituela bertze garai batera, ez? Ertzainak, kortatu entzuten dira, eta horrek ere bai ikuslea eramaten du bertze egoera, bertze momentu historiko batera, ez da? Bai, komentatzen du, ez? Berak taberna hasi zuenetik, gero bilakatu zen nolabait zen herriko taberna bat, baina bai jendeak tratatzen zuela herriko taberna bat izango balitz bezala, ez? Orduan, garai horietako jarraiko pertsonek eta beti egoten ziren hor, taberna horretan. Beti, kortatu, apoiarrekos, ezak zegoelako garai horietako musikak, ez?
Eta kontatzen du, berak, nola, berak ezagutu zuen olako musika pila bat, taberna horretan, jende horrekin. Orduan, bai, derrigorrez olako musika eraman behar zuen dokumental honek, eta egia da atzera eramaten zaituela, eta gaina gustoko zerbait, Bai, oso polita. Napal, lan guzti hauen atzean ordu asko daude, eta ondotik ekonomikoki ezagik ze puntutaraino dokumentalak gaur egun diran ekonomiko edo ezagik diru laguntzen bitartez lan egiten duzuen, ze aukera daude zuzendari bezala? Guk ez dugu diru laguntzarik eskatzen. Printzipioz ez dugu inolako laguntzarik eskatzen. Ez dugu nahi, ze gainera uste dugu oraindik ere zentsura existitzen dela modu batean, ez? Josefina Lambertoren dokumentalarekin, adibidez, guk oso mezu garbia dugu, bukatzen da gaina dokumentala mezu antifasista batekin, borrokatu behar dela fasismoaren kontra. Uste dugu, adibidez, Nafar gobernu batek emango baligu olako subentzio bat, zaitasunak izango genituzkela olako mezuak helarazteko, eta guk hori ez dugu nahi. Orduan, egia da, orain Nafar gobernutik sartu digutela hezkuntzan sailean, bai, memoria historikoa sailean, eskaintzen dute institutuetara, eskoletara, baina guk ez dugu gure lana ukitu, ez? Orduan, alderantziz izan balitz, seguruenik ezberdina izango zela, eta guk hori ez dugu nahi. Guk dirua berreskuratzeko edo honetaz bizitzeko ondoren dator gure lana, ez? Esan dizudan alen, saiatzen gara kulturetxe ezberdinei saltzen, edo gaztetxeei, edo dena delakoari, eta hor hasten gara gure berreskuratzen dirua, baina nahiago dugu guk egin lana, saiatzen gara alik eta merkeen ateratzen, baina badakigu hau nola den, azkenean gastua da, baina saiatzen gara ondotik gure lanarekin diru hori berreskuratzen. Ikusten da, lana prekarioa izan eta ere, imaginatzen duzutzen momentu askotan ala dela, bihotzez egindako lan bat dela, eta hori ere islatuko da dokumentalean, ez da? Nik uste baietz, Florezikarekin asko gertatzen ari zaigu, nola jendeak zoriontzen gaituen, oso dokumental, ez dakit nola esan, xumea da, elkarrizketa batetik dator, lehen esan dizudan bezala, baina jendeak ikusten dugu bihotzetik egina dagoela, eta hori uste dut eskerrak ematen dizkizutenean, negarrez bukatzen duenean jendeak, hori islatzen dizula eta kriston poza da. Arrasaten atzo negarrez zegoen jendea dokumentala, eta gero, orduan horrek ere posten zaitu, iritsi da zuk nahi zenuen mezua, jendeari. Orduan bai, oso aberasgarria da, hori. Jende pila bat ezagutuko zenuten bideo honetan, ez da? Bai, pila bat, eta kriston jendea gainera, eta segitzen dugu, gozada bat hori. Osea, gustatzen zai jendea ezagutzea, gustatzen zaigu bihoi, eta aukera asko zabaltzen dizkigu horretarako hori egia da, hori oso polita da. Jendea ezagutzea, konpartitzea, eta gainera gero dokumentalak ukatzen ditugunean jendea hurbiltzen zaigu, bere segun eta hori ez, Kabi Biluziakekin edo Florezikarekin, segun zein den tematika hurbiltzen zaizkizu eta kontatzen dizkizuz berari gertatutako gauzak, ez? Irekitzen dizuz bere bihotza zuri, ez? Oso polita da hori. Hunkitzen du jendea, ez? Eta hizkuntzari dagokionez, zuen lanak normalean ze hizkuntzetan proiektatzen dira? Violentzia matxistarena erderaz zen, euskeraz ere, osea, guk eskaintzen dugu, osea, zuri egin behar da dizut elkarrizketa bat, zuri emate dizut aukera, nahi duzun moduan egiteko, nahi duzun hizkuntzan, erabakitzen baduzu euskeraz eginen duzula, azpitituluak jarriko ditut erderaz, eta erabakitzen baduzu erderaz egingo duzula, azpitituluak jarriko dizkizut euskeraz. Hori oso argi dut. Eta insurgentziarekin adibidez katalanak daude, Madrileko jendea dago, euskaldunak daude, euskaldun batzuk euskerak egin zuten, katalanek ez zuten katalaneareaz egin, erderaz egin nahiago zuten, erderaz, nik beraien esanetara, esan dezagun. Askatasuna ematen diez. Bai, Josefina Lambertok evidentemente erderaz egin zuen, euskeraz ez dakielako,
Josek ere ezaki. Euskaltegien ibilitakoa da, baina ez du hainbeste kontrolatzen euskaraz egiteko, orduan erderaz izanen da, baina dena euskarazko azpitituluekin. Oso argi dugu euskarak nolabait egon behar duela, gure lanetan, euskalduna gara, eta hori argi dugu. Baina guk ezin diogu, Josefinari elkarrizketa bat egin nahi badiogu erderaz izan beharko du. Hori argi eta garbi, ze berak ezak euskaraz. Baina azkenean, azpititulu eta balin bada ere euskararen presentzia egotea ere bada, ez? Bai, guk hori beti egiten dugu, bai. Insurgentziarekin ere egin genuen, eta gure lan guztiekin egiten dugu. Euskarak hor egon behar du, bai edo bai, naiz eta oso osorik erderaz izan elkarrizketak, bai. Eta Lakaiaren aurkezpena agoitzen izatearen atzean badago arrazoien bat, kasualitatez, zergatik? Bueno, Jose Lakaiek eginen du erakusketa bat, bere argazkien erakusketa bat, erakusketa izanen da intsumisioaren liburuaren inguruan, abenduak 11-tik 22, orduan, bueno, kultur teknikariekin, zinegotziekin eta hizketan komentatzen ziguten oso polita izan zitekela egun horietan estrenatzea, ez? Eta hola suertatu zen, larunbata izango da, erakusketa bukatzen da asteartean, baina, bueno, larunbat horretan eginen dugu aurkezpena, Jose etorriko da, gainera izango dugu Leizeak taldea ere jotzen ordu erdiz, dokumentala eta gero, eta oso pozik gaude, egia esan, baina kasualitatea ez da, horregatik, ez? Erakusketa bat egonen delako, eta gure ideia gainera da, hortik aurrera orain eskainiko duguna, esan dizudan salmenta lan horietan edo, Joserekin bat egitea eta erakusketa ere eskaintzea. Ez? Udal ezberdinei, erakusketa eskaini, ez dakitza, aste batekoa edo erabakitzen dutena eta ondotik dokumentalarekin bukatu, ez? Uste dut oso aukera polita izan daitekela, pixkat ateratzen dela normaltasunetik, ez? Erakusketa bat eskaini eta gero pertsona horren dokumentala bota, ez? Eta proiektuari ere osotasun bat ematen hori da. Argazkiek imaginatzen dut lekua daukatela dokumentalean, eta ez gutxi. Bai, asko dute, leku asko dute, bai. Hori argi eta garbi. Gainera, saiatu gara, berak aukeratu ditu, guk aukera eman diogu berari argazki pila bat aukeratzeko. Aterako diren argazki asko ez dira liburuetan ateratzen. Eta gu saiatu garena, leku konkretu horietara joatea, argazki hori dagoen leku konkretu horretara, eta hor grabatu. Eta bideoa eta argazkia pixkat fusionatu, eta oso lan zaila da, ez da berdina bideokamera baten fokoa edo argazki kamera batena, baina ustez lortzen ari garela. Ez da erresa, baina oso polita, ez? Gaur egunetik argazkira pasa, ez? Orduan horrela ikasi duzuena ez da gutxi, ez? Bai, oso polita, izaten ari oso lan polita, bai. Eta agoitzez aparte, dagoeneko lotuak dituzue bertze emanaldi batzuk, edo egoera dagoen bezala oraindik? Ez ditugu lotuak, baina egia da Josek transmititu digula bideo txiki hori jarri dugunetik, publikatu dugunetik, jende pila bat jarri zaiola kontaktuan, baita guri ere, galdetuz eta mugitzeko edo eramateko beraien herrietara, eta egia da jende pila bat interesatu dela, oraindik ez dugula ezerritxi, baina bai aterako direla proiektzio pila bat seguru nago gainera. Ze interesaia sortu da, bakarrik bideo txiki horrekin, eta oso pozik gaude, momentuz. Dokumentalak zenbat minutu ditu? Ez dago bukatua, esan dizudan bezala, baina bai, ordu bete izanen du gutxi gora. Ez zaigu gustatzen dokumentalak luzeegiak egitea ere, ze uste dugu politago dela jendea pixkat gogoekin gelditzea eta ez aspertua bukatzea, ez? Orduan saiatzen gara pixka bat jendea pixkat gogoekin uzten. Eta ordu bateko dokumental hau egiteko zenbat denbora pasa duzu? Pila bat, ez esango dizut. Asko, lan asko, baina oso polita. Orduan zineten gutxi gora bera? Hilabeteak, hasi ginen uste dut pandemian geundenean, eta gainera oso aproposa ikusten genuen grabaketa asko egiteko jenderik gabe kalean, eta orduan
Gainera uste dugu, ateratzen dira, irudi asko maskarillarekin jendea, eta niri zait gustatzen, baina kokatuko du, zuela urte pila bat, hemendik urte pila batera kokatuko du dokumental hau urte honetan, bakarrik maskarilla bat ikusteagatik, ordan denboran jarriko du noiz egin zen, askotan ez duzu pistarik, dokumentaletan, Josefinaren dokumentalean ez dugu pistarik, noiz egin zen, baina honetan egongo da pistak, maskarillak ikusiko dira, Horrek ere jarriko du bere berezitasuna, edo jarriko bere puntua. Eta etorkizunera begira, bertze proiekturen bat edo burutan baduzu zerbait bueltaka? Pila bat, eta gestio asko egin behar dira, eta ari gara proiektuekin, eta jakinen duzue, gainera. Proiektu pila bat ditugu buruan, batzuk bapatean oso itxia duzu proiektua eta erortzen zaizu, ze bapatean ezetzak dituzu, baina hori, jakin behar da ere eramaten, eta aurrera, beste proiektu bat, beste bat. Badugu bat oso polita izanen dena, Tonino Karotoneri egingo diogu bat, Toñin, edo Iruñan Toñin bezala ezagutu zen, Guajaloteetako abeslaria zen, gero Italiara salto egin zuen, eta orduan bat, baietza dugu, lanean hasiko gara, eta Tijuana in Blue, pixka bat, Guajaloteak, hori pixka bat ukituko dugu, ere gustatzen zaigulako garai hori, ere, bizi izan genuelako agian, baina hori adibidez, gero, ari gara ere preso emakumeen inguruan, ari gara olako, baditu proiektuak baditugu, Napal, jarraituko dugu zuen bidea pixkuxeatzen eta ikusten zertan zabiltzaten, eta plazerra handi bat izan da gure artean edukitzea. Plazerra gurea, eta mila esker, ateak zabaltzeagatik. Ea Lakaie dokumentala leku handitzetan ikusteko aukera dugun, eta bukatzeko azken galderatxo bat, dokumentaletatik aparte proiekturen bat planteatzen duzu etorkizunera begira? Bai, asko. Fikzioan sartu nahi dugu. Baina beste mundu bat da hori. Hori da, ari gara lanean aurreratua dugu lanaia, gainera, desente, beste produktora batekin, ere, Txala aparte argitaletxearekin, ari gara olako makro talde bat egiten, eta ari gara lanean La Sima historia fikziora eramateko. Dona Marian gertatu zen historio krudel hori, ezta? Baina hori beste... Beste saltza bat da. Eta diru asko behar da, eta baina ari gara poliki horrekin, eta espero dugu lortuko dugula aurrera ateratzea, noiz bait. Baina holako proiektuak ere baitu, dokumentalak ez ditugu inoiz utziko, ez dugu intentzio hori ikusteko, ze asko gustatzen zaigu lan hau, baina nahi dugula, naiz eta larbur metraiak egin ditugun, eta nahi dugu eman pixkat pausoa, fikzioa eta luze metraia egitera. Zuk aipatu bezala fikzioa, luze metraiak ere badu zer eman eta zertaz solastu, bertze baterako utziko dugu iruditzen bat zaitzen elkarrizketa hori. Eta zorte hon, pandemia goera honetan ere espero dut lanekin eta aurrera egin alizatea, eta mila esker. Mila esker zuei, bihotzez. Bertze bat arte. Aio. Vamos a empezar un poquito con Echauri. Echauri es mi pueblo natal, el que yo nací un 19 de marzo del 51. Y ahí viene mi nombre, ¿no? José. Es José, pero a mí me gusta, me llaman José, ¿no? Empezaron a llamar José, y bueno, pues José me gusta mucho y me llaman José casi todo el mundo, yo creo. Cuando eres mayorcito te obligas a saber que la obligación de casa era ir a misa, al rosario, y lo del cura se llevaba a rajatabla, por supuesto con mi padre, con lo de la iglesia, era muy católico. ¿Qué vamos a hacer, no?
allí mis padres ya pusieron como una especie de, no sé cómo llamarle, fonda o posada, o no sé cómo exactamente cuál es la definición. Yo fui el propietario, por llamarle de una manera, del bar La Calle. Desde el año 77 puse la Icurriña. Y ya luego en el año 78 ya empezamos con el primer ataque que tuve por partes en septiembre del 78, un ataque muy fuerte de los guerrilleros de Cristo Rey. Que entraron al bar con botes de humo, pistolas en mano, cadenas, rompieron todo lo que pudieron, nos dimos de hostias un poco porque algunos también ya se repartieron así hostias. Luego ya vino lo más fuerte, con la bomba del bar La Calle, el 27 de marzo del 79. Joder, entonces yo vi cómo explotaba la bomba, cómo salía todo el bar por delante, con el artificiero se lo llevaba contra la pared de enfrente. Seguí luego trabajando de fotógrafo en Egin. En Egin me he llevado hostias por todos los lados, me han quitado carretes, me han roto máquinas, siempre amenazado por todas las fuerzas de seguridad. El apoyo tan fuerte que tuve de toda la gente me hizo animar, me animó muchísimo a mí, a mi mujer y con mis hijos ahí al frente. Que lo de la bomba ni los guerrilleros, nadie lo ha aclarado nunca nada, sigue sin aclarar, pero a mí no me van a doblegar. Y no tengo más que una cosa a decir, gora guk eta gutarrak.